Kaixo, zuai. Ze moduz? Opa, ondo? Ondo? Bai, ondo. Zure izena? Ni Jokin, baina Ander deitziate, batzutan. Jokin, baina batzutan Ander deitzen dizute. Alaxe da, bai. Nazu? Ni Ander, baina Jokin deitzen diate batzutan. Otazkotako, ni zuaitz. Bai. Zesan nahi dur, bizka esate? Bai. Tezu sinistena da? Ostra. Antzeko, baina oso desberdinak, Antzeko, baina desberdinak. Bai. Batez ere gerreti bera. Bueno, hortan, diferentzia jarra da, guai. Diferentzia handi dau? Ez dugu esango nongo ze aldetara. Oia, hor utziko du. Hor utziko? Bakoitza pentsa da zela. Hor utziko. Vale. Ander da Jokin. Jokin eta Ander? Jokin eta Ander. Jokin eta Ander. Hoi da. Jokin beti arretik. Vale. Bai. Eta abizena? Rodríguez. Rodríguez, eta zu? Bai. Vale. Dote, nun gaude, zer dau? Antioko ermitan gaude. Hau Antio da. Zumarrako leku kutxunena. Antioko ermita? Hauxe da. Zumarrako orduan leku kutxuna. Oso. Noizkoa da? Hau 14. mendekoa. 14. 14. mendekoa. Bai, importantzia asko dauka. Ermita hau da, la Catedral de las Ermitas, esaten zaio. Nola? La Catedral de las Ermitas. Dago, 3 tenpluen ibilbidean barruan, Arantzazu, Loyola eta Antioko baseliza. Loyola todopoderoso, Arantzazu, Tal? Eta Antio, bai, eta jendeak ez du ezagutzen. Ostra, eta hemen jende importantea edo ezaguna pasatuko Oso ospetsu hemendik. Hemen, Miguel López de Legazpi, esploratzailea, edo Filipinasak konkistatu zitunak, hemen bataiatu zen. Miguel López de Legazpi, hemen bataiatu zen. Hortxe. Da, San Inazio Loyolakoare, hona etortzen zen, bataiok ematea. Eta gu pasakea hemendik. Zu pasazate hemendik? Bai. Errezatzera? Itxurak itea, Ezkontzea, biak ezkonduta gaude hemen. Biok hemen ezkondu zate? Baina bakoitza bere emazteakin, Ados. Eta biok dantza indegu hemen. Nola dantza? Dantza, urrezkoa, ezkontzen danari, ateatzen den orduko, urrezkoa dantza. Bitu zen bazulo dauen, hainbeste dantza itez. Bai. Ojo, beitu hor. Hoi, dantzari txarra egoten dialako esate ba. Beitu zezulo. Edo zeinek esango luke, satorrek egina diala. Baina ez. Dantzari txarrak egin dagoa. Dantzari txarrak egin dagoa. Bai. Oien artean, Bai. Zore jo. Txak, hanka luzatu ere bai. Beste zerbaitetan ere badukazu antzekotasunik? Jo, gauza askotan. Biok eskonduta gaudela. Bai. Antzeko dian emaztekin gaude. Biak rizodunak. Biak rizodunak? Morenak. Morenak? Enfermerak. Eta kuadria bereko. Vale, orduan hor ligatze kontuetan ere, antzekotasunak ere ondia. Bai. Eta afiziotan adibidez badukazu antzekotasunik? Bai. Zertan? Adarrak gustatzen zaizkigu. Nola? Adarrak. Adar kontuak. Eta baina... Ez ikusi? Venga, torri, goazen. Hemen dago ez du. Ojo! Hau gustatzen zaizkigu guri. Zer da, hau? Bueno, gu berez errekortariak, Bai. Bai, osea, errekortaria. Bai. Errekortaria, bai. Zezenen aurrean, bigantzen aurrean, eta herri, eta bai, parandula. Horregatik esan diazue, adarra gustatzen zaizkizuela. Hori da. Zezenen adarra gustatzen zaizkizuela. Bai. Vale. Zer pentsatzen zen, Adarrak, hoi da. Eta zer bitzen zarete, herririk herri, edo... Claro, bai. Espainia guztian, Bai? Espainia guztian. La ostra. Bai, gu urtean egiten geritxon 30 txapelketa. 30? Bai. Ados? Zu zineten los hermanos? Rodríguez. Bai, los hermanos Rodríguez. Gaina, jendeak konfunditzen zen, eta pentsatzen zen bakarra ginela. 2 por 1. Bai. Eta hau, entrenatzeko erabiltzen duzu? Bai, hori da. Horta etxetorria. Nahiz ikusi? Nahi nuke? Venga, ba. Zein berda? Usteia sartu adarrean. Usteia sartu adarrean? Hoi da. Hartu? Ez da, bota behar. Baizik, korrika junta, heldu adarra eta sartu barrura. Ados? Bai. Vale. Lehengo ikusingo ez. Ikusingo dugu? Garrantzitsuena, bila ditxo? A ver. Ditxo, bilai. Venga. Timi. Oh, bai. Bai. Venga. Zure txanda, ba. Venga. Kamuela. Venga. Baina. Txikito ematen, txikito. Te la calzada. A ver, eizuek. Egon lasai. Tranquil, zezen aurrean. Venga, ba. Deitxu, tak, datorren ian, luza bezkoa. Venga, caballo. Baina, zei. Venga, eski. Vale, anillena bat. Bai, hori da. Hola, bai. Eso zer egiten duzu, Bai, saltok. Salto? Hori da. Nola salto? Bueno, ikusita gehiago probau. Vale. Alaga lurrean hor. Venga. Ojo.
karrila hartu. Ui! Salto ona. Rezepzioa... Bai, txarra. Betiko modu. Guztita dago. Oso ezea dago lurra eta irristin du. Bueno, hori gertatzen da. Aterritakea beti okerrena izate. Aterrizazio okerrena. Saiako za? Daukagu, mentzako beste txikitxo bat. Horrekin? Bai. Ojo! Ojo! Ojo al Cristo. Hau ze, txekina igual. Eso, ondo, a ver. Hau saltatzeko nik uste kapaz ikusi zaitute. Venga. Uy, Torero, venga, ánimo, Torero. Bueno, eskerrik asko. Zuri, Torero. Ander? Oida, baina jokin ditzen diale. Jokin. Ez dutan Ander deitzen diaten.